Mundu osoan ipuinak kontatzen dira eta bestiak kantatzen dira. Gehienak belaunaldiz belaunaldi pasatzen dira eta denboraren joanean bizitzeko moduak nola aldatzen diren erakusten dizkigute. Nire amonak lo kanta bat abesten zion amari eta amak niri abesten zian eta nik nire semeari kantatzen diot. Batzuetan, ipuinak iraganeko gertaeretan oinarrituta daude, eta ezaguna egiten zaigun lekuren batekin lotura izaten dute. Txikia garenean harritu egiten gaituzten bitxikeriak dira, eta gure buruan grabatuta geratzen dira. Egun batean, aitari janaria eramatera ninduala, mendian egurra egiten baitzegoen, nire arrebak gerra garaian zenbait gizon bideko borda batean ezkutatu zirela santzian. Herrian makiak zirela esaten zuten. Araño igotzen zen gure ama bi edo hiru egunetan behin jateko zerbait eramatera, baina egun batean joan zen eta jada ane ziren. Ez zen inoiz gehiago jakin haiei buruz. 80ko hamarkadara arte, belaunaldien arteko harremana etengabea zen, eta gurasoen eta semealaben arteko komunikazioa arina, ez baitzegoen bat-bateko saltorik haien artean. Juana, Pirinioko herriska batean sortu zen, Aezkoa Bailaran. Hiru anai arreben artean txikiena zen, eta ukuiluan eskutatzea maite zuen, behien eta ulloen artean, eta armiarmekin jolasten zuen. Amak beti herrieta egiten zion, zuhaitzetara igotzeagatik arropa zikintzen zuelako. Oso goiz hasi zen mendietara igotzen, hegaztiei entzutera eta horizonte amaigabeak bilatzera. Udako egun batean, paralizaturik geratu zen, oinak arrastaka eramaten zituzten hautsez betetako gizonen zutabea ikusten. Berehala, bere begirada gizon beltzaran eta polit batengana bideratu zuen. Miguel zuen izena eta preso zegoen. Bisita egiten zion, eta are eta gehiago ezagutu, gutxiago ulertzen zuen zer egin zezaken gaizki horrelako gizonon batek. Egun batean, bera ikustera joan zen, baino ez zegoen. Juana ez zuen irribarrerik egiten, ez zuen jaten, ez da hitz egiten ere. Amak sendagilearen gana eraman zuen arren, ez zioten ezera aurkitu. Hilabeteak pasatu ziren, urteak, eta bat batean, erosketak egitera joan zen egun batean, Miguel Plazan topatu zuen. Besarkatu zuen inolako zalantzari gabe, eta etxera eraman zuen bere aitari ezkonduko zirela esatera. Hil aurretik, Juana memoria galdu zuen, bere semealabak ez zituen ezagutzen. Baina Miguel ikusten zuenean, begiek distira egiten zuten eta irribarre egiten zuen.